Gabon eta ongi etorri musika zuzenean saio berezi honetara. Honakoan Durangoko azoka izango dugu hizpide eta datozen ordu erdian bere izango da protagonista. Aurten 53. edizioa botetzen du azokak eta abenduaren 5-tik 9 bitartean ospatuko da, nola ez, Durangoko landako gunean. Urtero legez, Durango euskal kulturaren erakusleio bilakatuko da. Milaka izango direlarik bertatik pasako diren haur gazte zein helduak. Musika izango da protagonistako bat, eta musikarekin batera argitaratu diren ehunka disko. 2018ak ere eman ditu bere fruituak, eta ehunka dira kaleratu diren euskal diskoak. Musikalki anitza eta askotarikoa izan da urtea, eta formatu digitala, viniloak eta CD-ak ere izan dira protagonista. Guk guzti errepaso bat emango diogu gure saio berezi honetan, non irudia eta irratiak bat egingo dute honakoan. Nola ez, musika izango da saio honetako protagonista nagusia, eta horretarako 0B musikarekin hastea baino. Berriki kaleratu duen disko bat hartuko dugu aitzaki musika hasteko hemen saio honetan, eta Bilbo ingurura joango gara, Suaia eta Marrebel taldea ezagutzeko. Beraiek reggae mundutik datozen musikariak dira, besteak beste, Potato, Gobeo, bai, The Cherry Boppers edo Esnebeltzan aritutako musikariak. Argitaratu duten lehen disko honek Reggae Muffin Kamarada izena darama, eta esan bezala taldearen estreiniko diskoa da. Taupakako estandean lortu aldi izango da disko hau, eta guk entzungo dugu kanta pozik eta konforme izango da. Guazen. Ezkutuam, iratiko janean, ez dira mazbara da, kamarada, ustaiako geita zeiren espirituaz, izena zamarrebel mugimendua, bin mikro, binilota instrumentuak, grabez armaturiko, Land Rover rap, matxin irratiak, aranean zehar, bazarritarren ezinbesteko atxikimendua, aurpegi ezalerik fin plano artean, deitzen diotarraka Muffin Kamarada, alkandoran txapapat dara madioena, only war plus war, ragamuffin, Potato ragamuffin, hey, ragamuffin, Kamarada ragamuffin, oh Lord, ragamuffin, el duda ragamuffin, hey, ragamuffin, Kamarada ragamuffin, oh Lord, sigritan gandan pres momentua, pres armamentua, rapta regedena azketa puntuan, bandera gorria goikaldean. Azken urte hauetan guztietan bezala, ahotsenea gunea beste gune importante bat izango da, eta bisitatu beharrekoa. Egunero, 14 kontzertu ikusteko aukera izango da. Bertan, goizeko 11-etatik arratsaldeko 8:30 14 talde ariko direrik zuzenean bere disko berriak aurkezten. Ordu erdiko omenaldiak izango dira, eta musikak ez du etenik izango 10 ordutan zehar. Landako gune ondoko karpan kokatu izango da honako gunea, eta 2008 honetan argitaratu diren disko asko zuzenean ikusteko aukera izango da. Guztira, 70 musika talde ariko dira bertan, eta horrek erakutsiko du zer nolako musika estena daukagun, anitza, koloretsua eta bizia. Guztiek zuzenean aurkeztuko dute estudioan grabatu dutena. Horietako bat Madrid talde izango da. Talde donostiarra hueltan da urte batzuk lozorroan eman eta gero, eta Su Ura disko ekarriko digute. Beraiek lehen egun hariko da zuzenean asteazkenez eta atxaldeko 7 eta 7:30 aldera. Eta entzungo duguna Su Ura diskotik Ura kanta. Esan bezala, 70 musika talde aliko dira ahotsenean zuzenean. Batzuek hasi berriak, beste batzuk musika ibilbide luzekoak. Orain dela 10 urte hasi zen ahotsenea egitasmoa, eta iraultza bat ekarri zuen Durangoko liburu eta disko azokara.
Garai hartaraino musika taldeen diskoak estanetan ziren eta garai hortatik aurrera taldeak zuzenean ikusteko aukera izango zen. Non benetan diskoak entzuteko eta bizitzeko aukera ematen duen gune egoki batean. Ahotsenean parte hartuko duten 70 egitasmoek euskaraz kantatzen dute eta musikalki oso anitza da egiten dutena. Esaterako, Muskun taldea ere ariko da eta beraiek Nire toten animalia aurkeztuko dute, Taupaka diskoetxeren babesean argitaratu duten diskoa. Musikari veteranoa dira beraiek, egitasmo berri batean murgilduak, eta entzungo dugun kanta berriz, Diabolus izango da. Esan bezala, ahotseneak musikali beteranoak eta hasi berriak elkartuko ditu, denak bi agirtokietan banatuak. Besteak beste, Josu Bergara, Egurra Takito, Gatom, Irazi, Montauk, Anita Parker, Jon Gurrutxaga, Aneuria, Dekot, Ordago, Tutz, Nerabe, Ibai, Azurbaltzak, Gatibu, Nogen, Isua eta Kezman, Ara, Dama, Makonak, Axotz, Gudadantza edo Biozkada ariko dira zuzenean. Hoietako askok eta askok lehen diskoa aurkezten. Bide horretan, abenduaren 7an, Beobabs Will Destroy Your Planet taldea ariko da zuzenean argiaren abiadura diskoa aurkezten. Iruñatik datorren musika egitasmoa da honakoa, eta eskuartean duguna berriz, taldearen iraupen luzeko bigarren emaitza. Berde kolore polit batean dator bilduta eta holako soinua dauka. Kolore gorrizko larrosa guztiak grixez margotu ditu. Zerua urdin da, argi gehiegi da, lainotu egin nahi dut. Horrekin amesten nu. Ahotseneako kontzertuak alde batera utzi eta plateroenean egin duten musika egitaragoari buruz ariko gara datozen minutuetan. Abenduaren 5-tik 9 gauero musikaz gozatzeko aukera izango da. Hala ere, musika festa deskontrol talderen kontzertuarekin hasiko dute. Abenduaren 1 aurkeztuko dute Donostiko Piratetan grabatutako zuzeneko diskoa, eta emanaldi horretan Roten 13 nafarrak izango dituzte lagun. Azoka hasi baino egun batzuk lehenago, musika protagonista izango daia plateroenean. Abenduaren 5 Untza taldearen txanda izango da. Taldeak bigarren diskoa kaleratu du, lehenengo diskoarekin Euskal Herria estandarazi eta gero. Disko berrian aurretik egindakoan sakondu dute, eta gainera gauza berriak ere badakartzate. Abenduaren 6an berriz Esne Beltza ariko da Ni izeneko diskoa aurkezten. Talde veteranoaren disko berria ere berriki kaleratu izan da, eta bertan horrelako doinuak topa ditzazkegu. Harria zuratzen ditut nik, kate beltzak apurtu nahirik, korapioak hausteko, bizitzaren zama harintzeko, zerbeza batzuk hartzera, zatoz nirekin etxera, korapioak haustera, zure ondora nirekin gora. Presnago gaueko argia pizteko, presturekin irrifarre egiteko, dantzaren zagun dantzan egin gaua, argitzeraino. Pa' fuera las penas, pa' fuera condenas.
beltza alde batera utzi eta beste talde batekin joan gara. Abenduaren 7an, ostiral gabez, modus operandi talde berria ariko da zuzenean, Plateroenean. Talde berria diot, baina bertan musikari veteranoak biltzen dira. Besteak beste, Vendetta, Betagarri, Lauroba edo Izaroren ondoan ibilitako musikariak. Beraiek lehen disko aurkeztuko dute eta honakoa taldeak eskaintzen duen bigarren kontzertu izango da. Lehenengoa, areto handi eta bete batean. Abenduaren 8an berriz bestelako erritmoak nagusituko dira. Anestesia taldeak Gorrotaren ahotsa diskoaren 25 urte mugako bira Durangoraino eramango du, eta bertan zuzenean ariko da. Talde veteranoak 30 urte bete ditu agertoki gainean, eta 25 disko mitiko hori atera zenetik. Azokako azken egunean berriz, giroak lasaitu eta Ola Salvador musikariaren txanda izango da. Zintzilik diskoa aurkeztuko du emanaldi honetan, Airaka diskoetxeren babesean kaleratu zuen bakarkako lehen iraupen luzekoa. Eskakeitan taldeko kideak bestelako erritmoetan dator bere bakarkako lanean. Esaterako orain entzengo dugun Lokarria kantaren bideokliparekin. Zuzeneko emanaldiak alde batera utzi eta datozen minutuetan argitaratu diren disko berrien inguruan luz eta zabal arituko gera. Bagabia diskoetxeak esaterako 5 disko aurkeztuko ditu azoko honetarako. Txapelpunk, Esian, Modus Operandi, Ara eta Aneguria dira Bagabiga diskoetxearen disko berriak. Aneguriaren iraupen luzeko bigarren diskoak Percebe, Dena ala SB izena darama eta 8 kantu biltzen ditu. 2017an Banden Lehia txapelketa irabazi zuen Aneguriak eta ondorioz diskoa grabatu du Bakabiga musiki ideiak zigiluaren babesean. Aurreko diskoetan bezala, rapa, elektronika eta reggaean hasten ditu, hitz azido eta divertigarriekin. Segidan, disko irikitzen duen Askida kantua entzungo dugu. Ordu gehiegi pasa ditut lanean, hilabeteak joan dira, ez dakit nola galdu dudan denbora. Biharrian guztiz itota, eskerrak garaiz konturatu naizela. Ez dut horrela jarraitu behar, gure arteko zorrak itatu dira. Amaitu da. Soberan zaudela, bihotzean nabarmen sentitzen dudana, amaitu da. Mauka diskoetxeak ere zenbait lehen argitaratu ditu azokaren huelta honetan. Lehen aipatu ditugun Esnebeltza, Untza eta Diskontrol diskoekin batera, Nogen eta Anita Parkerren diskoak kreatu ditu. Bai eta segituan entzungo dugu Makonak taldearen disko berria ere. Urte batzuk lozorroan izan eta gero, Makonak taldeak Gure Naufragioak diskoa kreatu du, eta taldekideen artean ere berrikuntzak izan dira, taldekide batzuk sartu eta beste batzuk atera dilerarik. Gure Naufragioak izena darama lan berriak eta Usurbilgo Igain estudioetan grabatua izan da diskoa, eta esan bezala, Mauka disketxeak argitaratu du. Urdin koloreko diseinu ederrean bilduta dator, honako diskoa.
Entzungo dugun kanta Zutala izena darama, eta disko irikitzen duen lehen kanta da. Era berean, taldeak bideoklipa egin du kantu honetkin, eta YouTube kanalean dago ikusgai. Ideien gudu zelaian armak zorrozten, bihotza zutan ta zainak iskaltzen. Historiari goaz buelta ematera, inkisidore guztiak zutara. Ari da zentsura ezartzen, sarean errapatuta isiltzen. Odol zaporeaz ditugu hainbat ezarri, inoiz baino zenago egikarrasi. Ikainak moztuta lumakita gabe utzi. Elkar diskotxeak ere baditu hainbat nobedadea urtengo Durangoko liburu eta disko azokarako. Musika talean zenbat edizio atera ditu, besteak beste, 80. hamarkadan mitikoak izan ziren hainbat diskoen reedizioak vinilo formatoan. Horien artean daude, Dut taldearen askatu korapiloa, Kuraiar taldearen Piztu da piztia, Anestesiaren gorrotoaren ahotsa, bai eta Neu Gorriak taldearen Borrerak baditu milaka aurpegi disko bikoitza. Guztiak vinilo formatoan datoz eta diseinu berrean bilduak. Joseba Sarrioindiaren poema biltzen dituen gure oroitzapenak disko bildumak kaleratu du diskoetxeak. Besteak beste, Libe, Anari, Mife, Zea Maiz, Amorante, Iruleike edo Rafaroaren kantuak entzun daitezke, beti ere Sarriren poemak oinarri hartuta. Guztiek Sarriren poemak musikatu dituzte eta liburu formatoko lan ederrean bilduta dator. Hala ere, Elkar diskotxen nobedade handienetako bat Ruper Ordolikaren disko berria da. Bakarka izena jarri dio eta bakarka dator, soilik bere gitarraren laguntzak. Doinu akustikoa biltzen dituen lanean, urte hauetan guztietak landu dituen hainbat kantu entzun daitezke. Besteak beste, Ene Begiek, Edertasuna Mintzo, Berandu dabiltza mitikoa, Fasfatun asmatzikorik ez, edo Martin Larralde ederra. Disko argitaratzearekin batera, zuzeneko emanaldi batzuk eskainiko ditu bakarkako formatoan, eta bertan, horrelako kantuak entzuteko aukera izango dugu gitarra eta hots soilez. Joan sorseuz, lasai joan, aizea lagunda aldaketan. Joan sorseuz, lasai joan, pausua luze eman lehunean. Iesi nahiean da bilaen burua, ilargi beteak erakartzen urak. Gora eta bera da bilaeneko gua, ez dakizu zen nondik nora joan. Gaztelupeko hotsak ere disko berriak ere kaleratu ditu, horietako batzuk ere azokara begira. Besteak beste, Joseba Tapia, Jon Gurrutxaga, Ibai, Enaren kantuak eta Lurpekariak musika taldeen egitasmoak aurkezten dizigu. Horietako batzuk vinilo formatoan datoz. Esaterako, Jon Gurrutxagaren lan berria, 2 kantu soilik biltzen dituen vinilo txikia eta ederra kaleratu du musikari goibertarrak, eta barnean CD bat biltzen du, barnean 4 kantu bilduz. Azken urte hauetan guztietan viniloak gora egin du eta singleak ere argitaratzen dira, lehen garaitan bezala. Entzun dezagun diskoari izen ematen dion Kateak kanta. Ezaren irudi hutsa,
Retratuetan azkena Arezko goliat bat ustez Rikardoizko zer zekena Ahoak letran larriz bete Itzez izaki gardena Desitxuratuta biluzik Daudela dioena Zinez salduko didazu Ezin gezurrago dena Durangoko azokaren hitzordura huts egiten ez duten beste batzuk Bonberene ekintzak dira. Aurten 4 disko atera dituzte, besteak beste Peti, Magi, Tuz eta Guzural taldeen lanak aurkeztuko dituzte bere estandean. Petik berriz ere, Bonberene ekintzak ekin atera du diskoa, urteak atzera egin bezala, eta honakoan ere bestelako giroak ekartzen ditu. Azken urte hauetan guztietan bandaren laguntza zalitu da Peti zuzenean, eta azken diskoak ere banda formatoan grabatu izan ditu. Honakoan biluzik dator, giro akustikoetan, gitarra akordoia eta ahotsarekin bakarrik. Bere musikabideko zenbait kantu hartu eta formato akustikora ekarri ditu. Esaterako, Perika kantua. Bakarrikago bire munduan Jaun eta jabe Arazorik gabe Bakarrikago bire munduan Jaun eta jabe Arazorik gabe Arazoz lepo Eta hori ez duk nahikoa Baina hori Diskotxak alde batera utzi eta azken urteetan indar hartu den autoekoizpenari buruz ariko ala datozen minutuetan. Musika zuzenan egitasmoak ere estanda jartzen du azken urteetan bezala, eta aurten 40 nobedade baino gehiago eramango ditu azokara. Guztiak 2018an argitaratuak izan dira eta guztiak autoekoizpen bidez ikusi dute argia, batzuk zigilu txikietan eta besteak taldeak berak editatuak. Besteak beste, Bizio, Azalera, Dama, Don Inorrez, Eraso, Etxe, Indixabak, Inun, Isu eta Kezman eskabidean, Rukula, Mikel Uraken edo Bebo izen diskoak topatu daitezke musika zuzenean estandean. Eta hoiekin batera ere, Drumcomters taldearen disko berria, lehen diskoa. Diseinu ederreko digipakean dator bilduta, urdin koloreko lan ederrean. Barruko liburuxka ere ederra da, bertan komikiak biltzen dira taldeen letrak biltzarekin batera. Entzungo dugun kantan nazkatuak gaude izena darama, eta emakumeek musika estenan behar duten lekua aldarrikatzen du kantak. Musika zuzenean estandean topatuko dugun beste disko bat, Larregi taldearen Loreak desertuan izeneko lan izango da. Taldearen lan berria 6 kantuz osatua dator, eta bertan rock koordenadak biltzen dira nagusiki. Igorreko bandaren disko berria entzungo dugu segituan. Hori guztia alde
Esan bezala musika zuzenean estandean autoekoizpenak izango dira nagusi. Eta esan bezala musikari veteranoak eta hasi berriek bat egiten dute. Hurrengo egitasmoa berria da, nahiz eta taldekideak musika abentura ezberdinetan ibiliak izan. Fernando Apoak eta Atzi Ordezetak onkixin egitesma sortu berri dute, eta dagoeneko kalean dute beraien lehen disko luzea. Biziko bagara, erregeen buruak zapaltzeko izango da izena darama, eta bertan giro elektronikoak eta elektrikoak bat egiten dute kantu ederretan. Oraindik orain ez du argi ikusi honako lanak, baino dagoeneko YouTube kanalean jarri dituzte bideo pare bat. Horietako bat, Hegalak salgai kantua da. My name is Muhammad. My country is Syria and we need our life. We need going for Germany, any country. For Allah. Where are we going now? Please tell me where we are going now. Gauzatari Hegalak ematen dizkio Beldurrak gauzatari. Azken hilabeteetan kreatu diren disko ez gain, aurten kreatu diren hainbat disko ere topatu ahal izango dira musika zuzenean estandean. Horietako bat Urgatz taldearen Hori lana da. CD eta vinilo formatoan kreatua izan da, eta aurtengo disko interesgarrien artean kokatzen dugu inolako zalantzarik gabe. Diseinu ederrean biltzita dator honakoa ere, azken finean, barruan dagoena eta kanpoan dagoenak ere oreka bat behar duerako. Entzun dezagun, diskoari izen ematen dion kanta ederra. Que hermano, ¿cómo va la cosa? Dime por favor, me voy a conectar mañana para saber. Porque encontró un vuelo por 600. Y bueno, yo espero llegar y verte pronto. Dale un besito a tu blanquita. Hau guztia eta gehiago Durangoko azokan bizi ahalko dena datozen egunetan. Besterik gabe, bertan ikusiko gara.